Espelletenia ostatua duela urtebete pasatxo ireki zuten Lartzabalen, eta egun topagune arrakastatsua bihurtu da. Gune berezia barnealdean, Baxe Nafarroako bihotzean, kultura eta euskara erdigunen jartzeko bokazio sortua. Arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen norenera. Lartzabalen sorturiko dinamika horretan murgilduko gara gaur beraz, Aitor Zabaletaren eskutik, baina baita aktualitatean ere. Tartean hemen Ziburun hasiko den Ziburu Hartu Liburu Festivalean. Has gaitezen! Senperen okupazio hasi dute Ola izeneko etxalde zaharrean. LB Lurtzaindiak, senpertarren kolektiboak eta hostiak bultzatuta, bere salmenta espekulatiboa ustea dute helburu haien hitzetan. 50 hektarea eta etxea, 1.000.000 eta ia 300.000 eurotan saltzekoak dira. Taldeak negoziaketetan ziren jabe eta eroslearekin, baina puntu hilan direla deitoratuta, ekintzara pasatzea erabaki dute. Larunbatean Bilbon hasi eta 3 egunez Euskal Herrian barna ibiliko den Frantziako tur entzutetsuaren kari, EH Bai eta EH Bilduk deialde bateratu egin dute Hendaian Euskal Herria ez dela ez Frantzia ez Espainia aldarrikatu eta 3 etapetarako antolatu diren ekimenetan parte hartzeko dei egin die herritarrei. Deia sustengatzen dugula gure eskuko plataformako ekintzak antolatzeak direnak. Ikurriñak eskuetan dugularik adierazteko badagoela hemen herri bat eta herri honek bere etorkizuna libreki erabaki nahi duela. Ziburu Hartu Liburu ekimena bueltan da ekainaren 28tik uztailaren 18ra. 6. edizionen helburua liburua gazteengana hurbiltzea eta irakurketaren plazerra sustatzea da. Helburua da liburua demokratizatzea, liburuari bere garrantzia ematea, eramatea osoetara, publiko desberdinen gana, zenta hartzen gara azken barkatu urtetan baditugula zailtasunak horrekin, azken finean dena materializatu eginda, eta liburuari da bere funtsa pixkat galtzen. Irakurketa sustatzeaz gain euskararen presentzia ere emendatu nahi du herriko etxeak ekitaldi honen bidez. Guretzat biziki garrantzitsua da euskara eramatea kajiketara jenden gana, zenta ez da ohitura bat izan inoiz Ziburun, naiz eta biziki euskalduna izan. Saiatzen gara ekitaldi guziak elebidunez egiten, eta batez ere hausnarketak eramaten euskararen erabileraren inguruan. Zenta hori da zailena azken finean. Ez da bakarrik itzulpen lana edo ekitaldiak proposatzea euskaraz. Baina bai eta jajera kontuak ere lantzea, parte hartzaile desberdinekin ere landu euskararen tokia, nola eraman plazara, nola eraman jendearen gana. Ekimena irango duten 10 egunetan gustu eta adin guztiei zuzenduriko animazioak proposatuko dituzte. Ikusgarriak, ibilaldi kontatuak izanen dira ere betopaketak liburuaren profesionalen artean. Gero publiko desberdinekin, ere joan gira eskolen gana, familiei zuzentzen gira, ibiliko gara ere auzo desberdinetan, zinez saiatuko gara gutienez hori, ekainaren 28tik uztailaren 18 arte pixkat Ziburu inbaditzen. Ziburu Hartu Liburuk aukera paregabea eskainiko du liburuarekiko zaletasuna sustatzeko momentuak partekatzeko. Duela urte terdi pasatxo Maialen Karrikondo eta Jeremi Larronderek Lartzabaleko Espeletenia hotel jatetxearen gidaritza hartu zuten. Karrikondoren aitatxi amatxik sortu zuten gunea, ordea, ostalaritzatik haratago, Ostibarre Baiarako biztaleentzat elkargune eta euskal kulturarentzat kabi izateko xedearekin ekin diote ibilbide berriari. Zerbaiten atsemaiteko beti kostaldera joan beharko gira, edo bestenaz eskuin eta esker, eta guretako garantzitsua zen zerbaiten hemen ukaitia, hola hemengo jendeak ere ukan dezaten espazio bat, nun atsemaiten alden kultura.
Aktibitateen eiteko gune bat, elkar atsemaiteko ere bai, janari ona edo sanoa atsemaiteko, eta guretako hori guzia importantea zen leku batian atsemaitea. Eta bikote gaztearen ametsa gorpuzten laguntzeko, Oztibarreko biztaleak ere proiektuarekin buru belarri engaiatu dira. Eta bai Peletenia elkartearen bitartez. Maialen eta Jeremik behitzartu dutenetik, uste dut ikusi dutela ere lekuak ze goxotasun eta ze kartzen alduen. Eta beraz hortako gu inguruan eman gira, haien laguntzeko, horren guzia bizi arazten, eta helburua hori da, hemengo jendea, jitea, kafe baten hartzera, baina nire batzutan gehiago edo jokoak edo hainitz proposamen desberdin izaiten aldira, pixka bat jendean arabera ere. Pertsona eta ideia orori irekia, dinamika eta ohitura bat sortu nahi dute bederen hainbat ekimenen gainean. Hasi ginen lehenik eginez mutxiko eta dantza iniziazioak, eta horrei finkatu dugu, hilabeteko lehen ostiralez egiten dugu beraz dantza iniziazioa, gehitu da musika saio bat, eta batzutan heldu da mutxiko talde bat ere. Gero kontzertuak proposatzen ditugu, ostiraletan, baina azkena, hilabeteko azkena, entzatuko gira hola emeki jendeak usaia erdezan, eta jakitea behala ostiral, azken ostirala da, joeten aniz ezpedetenean izan da kontzertu bat. Zerentako hartzen dia, gainetaren altia. Maialen eta Jeremiren ambizioari erantzunez, Maider eta Ainitzek ere hilabetean behin inguru elkartzen den bai Peleteniako irakurleen kluba sortu dute. Beren espiritu irekia eta kultura bultzatzaile horrekin, eta espiritu euskaltzalea eta euskararekiko duten akurilatu nahi horren inguruan ere. Animatu ginen, kultura elkarte abiatze horrekin batera, gure beraz bai Peleteneko irakurren kluba abiatzera. Idazleak ez Peleteniara jinarazten dituzte beren obraz mintzatzeko eta besteak beste Xan Errota bere, Xabier Monasterio, Adur Larrea eta Kepa Altonaga izan dituzte bertan azken hilabeteetan. Eta uztailaren 21ean Anari Alberdi musikari eta idazlea hartuko dute. Uste dut jendea konten dela horren ukaiteaz, du proposamen horiak ukaiteaz, egia Uai arte edo, Oztibarren hasteko irakurle klubarik etzen, eta beti holako proposamenen ukaiteko edo joan behar dugu aski urgun azkenean. Edo Baionarat, edo batzutan izaiten aldira Doni Bane Garazin, edo Dona Paulen. Eta hor egia ukaitea hori Oztibarren autoreak unaraino dinaraztea, eta ustuz gu publikoak konten girela, baina autoreak ere diritzen zaut aldi guziz konten direla unaraino etortzea eta begurekin partekatzea. Eta egiazki lusua handia dela, egia da gure euskararen komunitate honetan, hein eta maila ikaragarriko jendea, eta jakitatea handiko jende hori eta animaleko obrak sortzen dituen jende hori beukaitea gure artean eta etxean bezala. Eta gero aldikuziz itzordua arrunt desberdinak izan dira obraren eta idazlearen arabera, beraz gu ere gokitzen gira eta zinez loriatzen gira momentu horietan. Edorkizunera begira elkarte ofizial bezala eratu nahi lukete baliabide ekonomiko gehiago izan eta sortzaileei modu duinean ordaindu ahal izateko. Maialen eta Jeremiri dagokionez urte eta erdiko bidea beti erraza izan ez bada ere, Kabi berria soineko ederrez janztea lortu dute. Gaur egun ekitaldi frango proposatzen ditugu eta hor zinez bilana bizki positibo eta baikoja eta jendea usu egiten dira guri jaitiat, bibaziek, plaza egiten du, olako leku baten atsemaiteko hemen berian, baknek aldean, eta hori plaza egiten dauku horren entzutean, zenta jaiten zinuen bezala lanbide goja da, baina ikustia jendea kontent eta eskertzen horrendako guri ere plaza egiten dauku. Eta ibilbide luze eta oparoa opa diegu, denen artean landa eremuak kultura eta euskara bizirik mantentzen jarraitu dezaten.
Ikusle lagunok Pantxiz Bidartek irakurleen klubean eskaini zuen kantarekin agurtuko du gaurko saioa. Arratsalde ona izan, bihar arte. Umentzat alferrak zaizkit baliatuko, agian hegalak zaizkit baliatuko, agian hegalak.